Santzian bai, idatzita dago eta gainau jartzeu. Ta, lehenengo gauza, itzi gabe, eta sinintzen pixkat malko batzuk atea zitzezkiten ez, emoziokin, eta hola, reakzio izan zen, ez zin sinistu, atea zana. Nik arkitektura ikasi nun, baina beti gustatu izan zait, bai, historia, arkeologia eta pixka mundioi. Orduan, karrera bukatu nunen, pues ez zein, nola hasi nebienen, erabaki nun ja apuntatzea Arantzadiko indusketa arkeologiko eta voluntario bezala. Eta hor ja, hasi nintzenen, naiz gelditu, hor 2005 jo nintzen amaiurrea lehenengo aldiz, eta urtero, jarraituet voluntario izaten. Ba, egia esan, holako aurkikuntzaik ez dut inoiz izan, osea, kriston suertea izan da hau. Claro, egun normal bat zan, eta zeramika gehiago zeon ingurun, orduan ja pixka kontuz genbiltzan, zeia, zeramika beade oso garrantzitsua gutzat, ez? Eta pieza txikioi azaldu zanen, nola brontzezkoa dan, eta bauken kolore berezi bat, oksidazion, beti ilusio egite izu, esatezu, brontzezko ez doze? Eta, emozio puntoi, berze izango zan, lehenengo gauza. Zekao, momentun topatu genunen, taia biztaratu genunen, ez genekin zertzan. Osa, bai, hola, forma beresi bat, brontzezko pieza fin bat, baina ideaik ez. Itu zianen, asean santzian goatzezean, hola, atea zan pieza bat, atea zara indusketa ziren da, bai, eta zer da, ez? Eta esku bat da, eta hombre esku bat da. Eta santzian bai, idatzita dago eta gainau jartzeu. Eta lehenengo gauza, itzi gabe, eta sinintzen pixkat malko batzuk atea zitzezkiten ez, emoziokin, eta hola, reakzio izan zen, ez zin sinistu, atea zana. Eta geho ja, atea danen zer dan, zertzeuken, eskezken un espero, zer ez, holako zehoze ateatzeukiko genunik. Bai, espero genula, igual, nik pertsonalki oso garrantzitsua zalako aurkikuntza oi hartzuna, baina hau eta atzoko egun guztia ez duen espero. Eske guaindik ez desin izten, eta sartu naiz, kafe bat hartzea goizen da, ikusietenen eskua periodiko guztitan, kriston emozioa, emozionatu iten naiz, egia esan.